Kaixo, ni Ibone Labiano naiz, Navarra Biomed Idisnako ikerlaria, eta Asociación Española contra el Cáncerrek eman berri dit beka postdoktoral bat. Beka honen bitartez lan egingo dut onkologia medika traslazionaleko unitatean, onkobiona taldean, eta zehazki teoik deitzen den proiektu batean. Proiektu honetan, agerpen goiztiarreko minbizi gastrointestinala ikertzen dugu, hau da, 50 urtetik berako gaixoetan agertzen dena, edo diagnostikatzen dena, eta gure helburua da gaixo hauen ezaugarriak deskribatzea ikuspuntu integral batetik, eta horrela aurkitu ahal izango ditugu gaixo hauen ezaugarri bereizgarriak horrela etorkizun batean praktika klinikoa beraien beharretara doitu ahal izateko. Bukatzeko, eskertu nahiko nuke, bai Asociación Española contra el Cáncer, baita proiektuan parte hartzen duten gaixo guztien laguntza, eta gure kolaboratzaileak ere bai. Eskerrik asko.